Bueno, aurten betetzen ditugu. Bueno, bete ditugu, ja, abuztuaren 14 duela 15 egun. 25 urte. Erraz esaten da, 25. Eta bueno, eta esan besteik ez, zorioneko garala 25 urte beranduako zuekin gaurko gunean momentu hau konpartitzeko aukera izateagaitik. Eskerrik asko danori urbildu izaterako. Bezarkada merezi bat Bortxari. Duela 25 urtean benengo zola. Gaur zoritxarrez. Beraren gaitza dara eta lesioa dara eta ez dara, bueno, zitula bateria jo. Hametoko galder. Bere odol berdina. Txalo dara betxez. Bera, disfrutatu. Amez baten bezala. Bizkorrago, iesi ari da,